Kaixo guztioi, gaur jarraituko dugu konposatu oxigenatuekin, kasu honetan aldeidoekin. Jakin behar dugun lehenengo gauza da, aldeidoak beti muturretan daudela. Katearen muturretan. Orduan, bat baino gehiago badago, bakarrik egon daitezke bi. Bata mutur batean eta bestea bestean. Aldeido bat daukagula, jakiteko da konposatu bat ikusten dugunean nola identifikatu aldeido bat dela, ikusi behar dugu. Hau, amaieran, edo, hau da egitura laburtuta, edo egitura garatuta, hau. Karbono bat lotura bikoitzaren bidez oxigenoari lotuta eta lotura bakunaren bidez hidrogeno batera. Hori da aldeidoa. Bai aukera laburtua edo bai aukera garatua aurki ditzakezue, baina gauza bera da. Hau da garatuta eta hau laburtuta nola adierazten den hau. Beti bezala, zer jarriko diogu izenaren amaieran? Aldeidoaren marka, atxiskia. Zein da aldeidoaren marka? Al. Eta euskaraz gaudenez, ala. Beraz, lehenengo adibidea. Kasu honetan, gauza bera beti lehenengoa, erradikalak. Ez dago erradikalik, orduan, listo. Karbono kopurua. 3 karbono. Prop. Loturak nolakoak dira? Bakunak. Han. Eta zer da? Zein da bere funtzioa? Aldeido bat da, beraz? Ala. Propanala. Zergatik ez dut jarri propan bat ala. Aldeidoak esan dugulako beti muturretan daudela. Aldeidoak beti daude muturretan. Orduan, mutur hori, aldeidoa daukan mutur hori beti izango da lehenengo karbonoa. Beraz, bakarrik aldeido bat egotekotan, beti egongo da lehenengo karbonoan. Funtzioak gogoratu direlako garrantzitsuenak edo lehentasuna daukatenak. Berdin zait gero lotura bikoitz bat eukitzea, erradikal bat, garrantzi handiena daukatena, funtzioak dira. Beste adibide bat. Jarri dudan konposatuan, esan duguna. Zer da garrantzitsuena edo lehentasuna daukana? Aldeidoa. Beraz, aldeidoa daukan karbonoa izango da lehenengoa. 2., 3., 4. eta 5. Hori da gure kate nagusia. Eta gero, izendatzen hasten gara. Beti lehenengoa, erradikalak, badakizue, orduan 2, metil, karbono kopurua, pent. Non dago lotura bikoitza? 3. karbonoan, 3, en, eta funtzioaren marka, ala. Esan behar dugu non dago aldeido hori? Ez gure lehenengo karbonoa izango delako. Hau zergatik da 2. Zergatik metiloa dago 2. karbonoan? Lehenengoa hau delako. Lehenengoan beti aldeidoa aurkituko dugu. Beste kasu bat, 2 aldeido badaude adibidez. Kasu honetan adibidez. Hemen 2 aldeido dauzkagu, 2 muturretan. Orduan, nondik hasiko gara zenbatzen? Zer daukagu katean hori begiratzeko? Badaukagu metilo bat. Esan daiteke erradikalak, esan daiteke lotura bikoitza, eta 2 kasuetan, bai lotura bikoitzarekin, bai metiloarekin ze begiratu behar dugu? Hori lotura bikoitza edo metiloa gure kasuan lehenago aurkitzea, karbono honek zenbakirik basuena izatea. Hau da, zerbait hori bai erradikala, bai lotura bikoitza edo hirukoitza daukan karbonoak zenbakirik basuena izatea. Eta biak baldin bauzkagu, imaginatu daukagula lotura bikoitza eta erradikala, hori jarraitzen du berdin, zeinek dauka lehentasuna 2 horien artean, erradikal eta lotura bikoitza edo hirukoitza artean, beti loturak. Orduan, gure lehenengo irizpidea izan behar da, lotura lehenago aurkitzea. Berriro, gure konposatuan. Nondik hasiko gara? Hemendik hasten bagara, 1, 2, 3. karbonoan aurkitzen dugu metiloa. Eskuinetik hasten bagara, 4. karbonoan aurkitzen dugu metiloa. Ze aukeratzen dugu orduan? Ezkerretik hastea.
Beraz, hau izango da, 3 metil, X, loturak, bakunak, beraz, ano, eta zergatik jarri dut o hau, badakidalako orain, aurrizki bat jarri behar dudala. Vale? 2 badaude, gogoratu beti di jarri behar dela. 3 badaude, tri. 4 badaude, tetra. Vale? Ez ahaztu atxizki horien erabilera. Beraz, 3 metilexano diala. Eta zergatik hori gogoratu 2 konsonante jarraian, inoiz ez. Vale? Beti bukatu behar dugu aurreko hitza, orduan normalean loturen atxizkia o amaitzen da, ano, eno, ino, eta orduan, hori da jartzen duguna aurrizkia jarri aurretik, vale? Hemen bezala, 3 metil hexano diala. Vale? Jarri behar dugu 1, 6 diala? Ba ez, zergatik, 2 aldeido badaude, aukera bakarra da 2 muturretan egotea. Orduan ez dugu adierazi behar aldeidoetan ze karbonotan dauden. Lehen aipatu dugun adibidea jarri dut hemen. Hau da, 2 gauza dauzkagu, lotura bikoitz bat kasu honetan eta metiloa. Orduan, hasten bagara hemendik, 2. karbonoan aurkitzen dugu lotura bikoitza. Hasten bagara hemendik, eskuinetik, 2. karbonoan aurkitzen dugu metiloa. Nondik hasiko gara zenbatzen, orduan, zer dauka lehentasun handirik, ze interesatzen zaigu izatea karbono zenbakirik basuena, lotura bikoitza. Beraz, hemendik hasiko gara zenbatzen. Eta izendatuko dugu 4 metil pent bi eno diala. Beste adibide tipiko bat da aldeidoa bentzenoarekin. Orduan, irudikatzen dugu bentzenoa eta jarriko dugu lan adibidez. Forma garatua. Beste galdera bat oso nahiko normala aldeidoetan, beti da iaber hemendik, karbono honetan, lehenengo karbono honetan, zerbait gehiago erantzi dezakegun, edo zergatik dagoen beti muturretan. Begiratu hemen, forma garatuan, ondo ikusten dela, ja karbono honek dituela 4 lotura. Orduan, ezinezkoa da beste zeo zer hemendik erantztea. Hori ikusteko funtzio guztietan ikusten da nahiko ondo forma garatuan. Eta nola deitzen diogu bentzenoa aldeidoarekin? Bentzaldeidoa. Eta honekin amaitutzat emango dugu aldeidoen atala. Urrengo bideoan ikusiko ditugu zetonak, urrengo funtzioa.